Orain dela 60 urte, 1963an, Aralarrera egindako ateraldi batean, zenbait baztandarrek, baztandarren biltzarra bestaren hazia erein zuten. Ilusioz egindako hazia izan zen, auzolana, eskuara eta baztandarron elkartasuna ardatz zituelarik. Hazi hura erein zutenek, argi zuten auzolanean egindako besta hura berexia izanen zela, eta baztandarrontzat urtero-urtero errepikatu beharreko zita bilakatuko zela. Hazi hartatik landare eder bat sortu zen, landare emankorra. Edozein lurzorutan, edozein eguraldirekin ere, urtero-urtero loratuko zena. Aurtengo urtarriaren bian, baztandarren biltzarra itzaltzera zijoala komunikatu zuten orai arte kide zirenek. Haientzat etzen erabaki xamurra. Aintzinetik, kide izan ziren guztientzat bezala, haientzat ere baztandarren biltzarra beste izateaz gain sentimendu berezia baitzen. Orduan, baztandarran hitzek gure nortasunaren zati bat galtzen genuela sentitu ginuen. Horren aintzinean, orduko zenbait kide eta ilusio zagertutako zenbait baztandar elkartu eta elkartarekin aintzinera egitea erabaki dugu. Ilusio hasi dugu bidea. Taldean hitza osatzen dugu, eta ziur gaude aurten ere baztandarren biltzarra ederki loratuko dela. Aurten gainera, 60. urte hurrena izanen dugu, eta berezi izatea nahi dugu. Azken hilabeteotan, baztandarrok momentu gaztia bizi izan dugu, baina orai arte kide zirenekin, eta kide berrian hitzekin, ilusia eta gogoa ardatz dituen talde polita osatu dugu. 60. urte hurren hau, 2023ko baztandarren biltzarrean ospatzea baino modu hobegorik ez dagoela argi daukagu. Zuen laguntza ere beharrezkoa izanen dugu. Gu motorra izanen gara, baina Bolondresen eta Baztango Amabortzerrien laguntza ezinbertzekoa da beste hau behar bezala ospatzeko. Azkenik, Baztandarren Biltzarrako elkartetik pasatako kide zoroitu nahi dugu. Hainbertze urtez ilusioz beste honen antolakuntzan aritu zareten guztiei eskermila. Bihotzez eskermile. Zuei esker beste hau ezagutu, bizi eta gozatu dugu. Baztandarrak, hasi baserritar jantziei hautsak kentzen. Hasi zaitezte zuen orgetarako ideiak pentsatzen. Segi baztanen euskaraz barra-barra solastatzen. Auzolan erraldo hau ez baita itzaliko. Uztaiaren 16an Elizondoko karriketan elkarrikusiko dugu. Gora baztandarren biltzarra, haunitz urtez baztandarren biltzarra.